Bilaketa lan horietan laguntzen dago Ertzaintzaren txakur unitatea ere. Atzo gorpu bat topatu zuten lekuan, industria gune batean lanean ari dira, eta beraiekin goizean gure lankidea Jon Alaseras izan da. Hemen Valentzian erreskate lanek aurrera jarraitzen dute, baina ez bakarrik herrietan, baita industrialdetan ere. Enpresa askok guztia galdu dute, baina ez hori bakarrik. Gaur jakin dugu, atzo enpresa batean barruan gorputz bat agertu zela, desagertutako pertsona batena. Horren ondorio Ertzaintzari deitu diote, eta 3 txakurrekin hemen daude Valentzian lanean, desagertutako pertsona gehiago egon daitezkela uste dutelako. Gaur beraiekin egon gara, beraien lana nolakoa den ikusteko. Badakizu atzo zelan aurkitu gendun gorpu bat, gaurko lana izango da. Atzo jaso zuten abisua, enpresa barruan gorpu bat aurkitu eta gaur txakurrez baliatuz gehiago dauden ala ez ziurtatzea da lana. Urek esaten dozkuen non dagoen, edo behintzat orientatu. Enpresako inor ez da desagertu, baina urak gertuko autobidean zeuden ibilgailuak eraman zituen horrantz. Enpresa honetara sartu ziren 10 bat kotxe behintzat, eta orduen suposatzen dugu pertsona gehiago aurkitu aldo guzela hemen. 2 metrorainoko lokatza eta purkinak daude barruan. Sartu ginenean oso arriskutsua, ganera ilunpean. 11 egun pasa dira hondamenditik eta gorpuak gero eta egoera okerragoan aurkitzen dituzte. Denbora asko daramanean, usain gehiago ematen dugu, eta txakurrentzat asko zerrezagoa da. Ertzaintzaren 3 txakurrari dira Valentzian lanean, penintxula osoko taldeekin batera. Eta ez penintsulakoak bakarrik, dauz Alemaniako taldeak, Holandako taldeak. Poligonoetan, herrietan eta nekazaritza gunetan ari dira oraindik desagertuen bila.